martxoa hasi berria dugu, duela egun gutxi sartu gara hilabete berri honetan, eta normalean data hauetan zehar, batzutan pixkat lehenago, beste batzutan ja martxoan murgilduta Mobile World Congressa izaten dugu, pasaden urtean pentsatu genuen Mobile World Congressaren kanselazioa ez zela aproposa momentu horretarako, gero ikusi genuen gero eta aproposagoa izango zela. Eta errealitatearekin topatu ginen. Aurten ekainan ospatuko da, beraz, luzerako utzi dute ekitaldia, eta bitartean, Txinan beste ekitaldi mota bat antolatu dute, eta aurkezpenak han gertatu dira azken egunetan. Mobile World Congressaren aurreikuspenari buruz pizkat gehiago ere hitz egingo dugu programa honen berrien atalan, baina beste berri batzuk izango ditugu guztiak teknologiari buruzkoak eta protagonista handiekin. Saiatuko gara azken egunetan eduki gehiegi izan ez digun arren, entretenimendu pizka bat jartzea eta berriei buruz, teknologiazko berriei buruz hitz egitea zuekin tartetxo on bat eta positibo bat pasatzeko. Gurekin bat egin nahi baduzu teknologian murgiltzeko, hemen daukazue saio hau dela Sarean Zehar. Sarean Zeharen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkin du? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Basandako azken egunetako berrietan murgilduko gara pizkat teknologiari buruz hitz egiteko, eta plurala erabiltzen dut, ez plural maiestatikoa, baizik eta plurala nirekin hemen Borja Arbosa dagoelako. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Zer moduz? Bueno, zuk esan duzun bezala, urteurrena ospatzen dugu programa honetan, ez justu, baina aste baten atzerapenarekin, baina COVID gure bizitzetan sartu zen momentua, gutxienez alarma estatua atera zen momentua, jadanik COVID gure bizitzan zegoelako, baina uste dut momentu horretan izan zen kolpe definitiboa. Bai, azken egunetan ikusi dugu nola, duela bi aste hasi zirela erreportariak eta korrespontsalak Kodoñotik informatzen, esanez han egon zela lehenengo kasua Espainian, eta duela gutxi ere martxoaren batean edo otsailaren 28, ez dugu gogoratzen, baina kontatu zuten lehenengo kasuak agertu zirela Gasteizko Txagorritxu ospitalean, eta hortik aurrera aurreikusten batzuk aurreikusten zutena eta beste batzuk aurreikusi ez zutena, baina gertatu zela azkenean martxoaren 15ean alarma estatura heldu arte. Suposatzen dut urrengo egunetan efemeridea eta urteurrenari buruz asko entzungo dugula, gainera aste horiek nahiko latzak izan zirelako, batez ere lehenengo 4
aste hoiek limite asko egon zirelako, baina bueno, gu reseña egiteaz aparte, kasu honetan ere Mobile World Congressaren kontuarekin, pizkat alde batera utziko dugu gai hori beste gai batzutan murgiltzeko. Bai, hor esango da. Orduan, pizka bat hitz egingo dugu zuk esan duzun bezala Mobile World Congressari buruz, baina bestelako berriak baita ere izango ditugu. Begira, beste kontu batekin hasiko gara orduan. Saioa beste kontuak komentatuko ditugu. Azken asteetan, Europar Batasuna oso aktibo egon delako, eta bere momentuan atal hau sortu zen Europar Batasuna aktibo zegoelako, ja, duela urte asko. Eta momentu horren omenaldian Europar Batasunaren berria. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Gaur Europar Batasunaren berri hirukoitza daukagu gainera, batzuk positiboagoak, beste batzuk pizkat negatiboagoak, depende norentzako, eta batean nahiko berandu heltzen dela Europar Batasuna. Hasiko gara berri latzarekin behintzat Espainiako estatuarentzat. Bai, hemen berandu geratu dena da Espainiako estatua, eta horregatik Europak 15 milioi euroko isuna jarri nahi dio Espainiari datuen babesean izandako atzerapenagatik, eta 89.000 eurokoa egunean zuzentaraua egokitu arte. Konkretuki, jakin dugu Europar Batasuneko justizia auzitegiak ohar baten bidez, jakinarazi duenez, Espainia 15 milioi euro daintzera eta hori bestea kondenatu dute zuzentarau baten transposizioa ez egiteagatik eta transposizio neurrien berri ez emateagatik. Zehazki, arau hauste penalak prebenitzeko eta detektatzeko datu pertsonalak babesteko zuzentaragua da. Lege hori Espainiako esparrura egokitu behar zen, eta naiz eta idatziz bidali Espainiak ez du bete. Amen, kontekstua non jartzen da, noski Europa Batasunean erreglamendua, datuen babesarako erreglamendua egin zenean 2016an, 2018an jarri zen indarrean, 2018aren bukaeran Espainiak parte bat egin zuen, datuen babesarako legea onartuz, baina hori esen guztia. Zeren eta mota honetako datu pertsonalentzat, arau hauste penalak prebenitzeko, poliziaren aktibitatea detektatzeko delituak eta bestelako infrakzioak, arau bereziak behar dituzte, eta Espainiak ez ditu arau hau idatziz jarri. Bere momentuan, uste dut komentatu genuela hemen sarean zearen, arazoak egoten ari zirela, justizian eta poliziaren arloetan datu pertsonak nola tratatzen ziren kontua hartuz, Europa bere momentuan, eta uste dut horren hildora komentatu genuela berri hori, abisua eman zuen, eta ja, isuna jartzera pasadu, azkenen Europar Batasunaren beste finantzazio sistema ere bada. Diru hori ez dela txar joango Europar Batasuneko kontuetan edo aurre kontuetan. Legea proiektuan dago, hau da, pasaden otsailaren 11an gobernuak aurkeztu zuen diputatuen kongresuan lei organikoaren proiektua, baina, tramitean jarraitzen du, eta martxoaren batar arte, pasaden astelener arte egon zen, enmiendak, aldaketak proposatzeko. Orduan, hori lehenengo puntua da, gero kongresuan eta senatuan gorteetan jarraitzen den prozesua bukatzeko. Eta normalean 6 hilabete ematen ditu gutxi gora bera, ez da oso azkarra. Eta kontu hau importantea da, gainera. Ikusi behar da eta oso nola esango nuke,
ondo ikusi behar da nola tratatzen diren, edo kontu handiz tratatu behar dituzte auzitegietan eta polizietan pertsonen datu pertsonalak azkenean en fin, delituen kontestu batean jartzen dugulako, ezta? Eta kasu batzutan, ni ikusi ditudan kasutan, izan lehike pertsona baten datuak beste pertsona batera heltzea nahi gabe, eta ez dira kasu grabeak, baina kasu horiek grabedade bat izaten badituzte, ondorio oso latzek izan daitezke, orduan, en fin, araudi bat eta mekanismo bat jarri behar da. Ez dakit gauzak ekideteko edo isunak jartzeko, baina, zerbait egon behar da, arau horiek jakiteko nola jarraitu behar diren. Esan behar da, Espainiak ez duela atzerapena ukatzen eta salbuespenezko egoeran justifikatzen dela. Izunak baita ere esaten dute bere zenbatekoa baloratzeko testu inguru hori kontuan hartu behar duela. Hau da, esan ez, bai, baina pentsa ezazu azkenengo urtean... azkenengo urtean ez. 2008ko martxotik maiatzera urertzen dut, baina maiatzetik aurrera denbora izan duzu. Parlamentuan gauzak egiteko, eta parlamentua biltzeko... baina baita ere arazo internoak izan duzu alaudiekin eta pandemia dela eta, hau da ez duzu izan aktivitate parlamentario izkoa. Ez bakarrik parlamentuan egoteko arazoak egon direlako, baizik eta gero aktivitate parlamentarioa baita ere... Kostatu zaie, bi hilabetetan asko kostatu zitzen, baina irailetik ona ez berreskuratzea aktivitate normala, enpresa askotan eta administrazio askotan gurean ere, udaletxe askotan eta diputazio askotan berreskuratu da aktivitate normala, orduan, en fin, atzerapen pixka bat, baina printzipioz, hau, gainera, ez dena administrazioa koordinatu behar direla edo sekulako plana egin behar dela, ez araudia daukazu, konkretuki zuzentara hau, Europatik etortzen dena, eta lege berri bat egiten ari duzu. Ez duzu ez da beste lege bat moldatu behar, lege berri bat egiten ari duzu, zuzentara hauen edukearekin. Zein da txerapena, zein da eskusa? Al final eskusa bat dela, ez? Bai, pizka bat, baina pizka bat arrazoirekin pizka bat. En fin, benando ditzen dira Europar Batasunekoek Starlink bezalako sistema bat aurkezteko. Azken asteetan ikusi dugu gainera youtuber asko jaso dutela Starlink Teslaren, konkretuki nola zen enpresa, SpaceX enpresaren satelite bidezko internet sistema berria. Komentatu genuen pasaden programa? Komentatu genuen, bai. Komentatu genuen. Hortik aurrera, Europar Batasunak esan du, igual, horrelako zerbait, gu egitea, batez ere, gure herritarren pribautasuna babesteko, baina sateliteak ez daude hor goian, Hau egiten da kontekstu batean. Europar Batasunak ekintza plan berria iragarri du estatu kidetako industria zibilen, defentsakoen eta espazialen arteko lankidetza bultzatzea helburua duena. Orduan, Margaret Vestager, presidente ordeak iragarri duenez, plan horren helburua Europaren abantaila teknologikoa indartzea eta oinarri industriala babestea da. Ez du askorik zehaztu, nahi esan, nola egingo duten hori, baina hiru industria, mentzionatu duen zibila, defentsa eta espaziala, arteko sinergiak lortu nahi dute, haien arteko lankidetzak, herritarrentzako produktu, zerbitzu eta emaitza hobeak lor ditzan. Hor barruan, bai dago Starlink bezalako proiektu bat, baina beste batzuk baita ere, daude. Claro. Ni azkenean Europar Batasunak kritikatzen dio dana, da beste batzuen ideia agertzen denean, ez izatea pizkat deskarau, eta esatea, orain kopiatuko dugu, justo ideia garatzean dagoenean. Ja, ideia aurkeztu denean eta
ia... Bueno, ideia garatzea momentu bat da. Gideia burutzea momentua baino gehiago. Claro, baina Starlink frogetan dago momentu Claro, honetan, ez dauka merkatu kontsolidatu bat. Ja, baina Starlink momentu bere garaian Starlink beta, da. Bai, baina bere garaian argitaratu zen nola izango zen eta bar, momentu horretan esatea, gu horrelako zerbait nahi dugu. Orain, betan dagoena, eta azkenean zurrumurru mediatikoa bereganatu duena, hau egitea, pizkata esatea. Kopiatuko dugu ja pizkat beharra dagoelako, ez? Hori izan zen bere momentuan GPS aurkeztu zutenean Amerikarrek, aurkeztu eta mugikor eta nabigatzaile guztietan jarri zitutenean, batean esa agertzen da hori esaten, gure Galileo jarriko dugu martxan, hombre. En fin, lehenik eta behin, uste dut Starlink ez dago GPS zegoen bezala garatuta, hori esan behar da. Eta beste gauza bat, Starlink uste dut kontsumitzaileentzat bideratuta dagoela, eta kasu honetan uste dut plan global bat dagoela, daukala baita ere industria, defentsa eta espaziala barruan. Orduan, hau botatzea, uste dut kompetitibitate edo lehiakortasun enpresarialean baita ere daukala bere abia puntuak. Bueno, nire zalantzak dauzkat. Azpiegitura publikoak izatea, azpiegitura erabilgarriak izango badira, ez da idei bat, txar bat izango inoiz ere. Dena den, ikusiko dugu, ze egiten duten. Atal honetarako geneukan hirugarren berria zen, batez ere ogasunari buruzko berri bat, izenburuak esaten du, zenbat irabazten duen eta zenbat zer gauratzen dituzten teknologia enpresandiek Europako herrialde bakoitzean publiko egitera beharko dituela Europar batasunak. Bueno, ondo, konparazioa egiteko eta jakiteko proiektu bat da. Oraindik neurri ofiziala ez den arren, 21 herrialdek tartean Espainiak ekimen hori aurrera eramatea adostu dute Europako kontseiluan, ministru kontseiluan, bideokonferentzia informal batean. Konkretuki, barne merkatu eta industria ministroek ostegun batean parte hartu duten bideokonferentzia informal. Baina, momentuz, Europar batasunean ezin dira desizio ofizialak hartu bideokonferentzia batean. Orduan, bere estatu horiek formalki iragarri beharko dute, araudia bultzatu eta Europako Parlamentua eramateko asmoa dutela eta ja bertan lanean hasiko dute Europako Parlamentuarekin. Bueno, ikusiko dugu orduan Europako Parlamentuan iniziatiba hori agertzen denean. Saioa zigun Mobile World Congressari buruz hitz egiten, eta, berriak dauzkagu duela gutxi Shangaiko Mobile World Congress ospatu zen, GSM-ak antolatuta Txinako hiri horretan, eta hortik aurrera, esan dute, ohiko Mobile World Congress betikoa ez da momentu honetan izango, baizik eta ekainan izango da. Bai, zuk esan duzun bezala, GSM-ak egin duen Shanghai, Mobile World Congress asiatikoa, egin da froga moduan eta Bartzelonak nahi du bere eventua virtuala ez izatea. Orduan, oraingoz, Bartzelonako mugikorren kongresu handi hau bertatik bertara egiteko asmoa dute, ohi bezala, ez da otsaiaren amaieran izango, badakigu, eta ospakizun hau kainera eramatea edo uztailaren lehenera bitartean hortik egongo da, eta ospakizun fisikoa nolakoa izango den eta COVID-19 aurrean segurtasuna bermatzeko ze baldintza aplikatu diren azaltzen hasi dira.
Antolatzaileek testak izango dituzte esparruan eta beraz bertaratzen direnek testak egiteko aukera izango dute. Esaten dute bere iritzia dela bikaina izango litzatekela mundu guztiak txertoa jarrita balu, baina 2021 batean ezin dute horretaz fidatu. Beraz, probak aldez aurretik egitea espero dute, burbui bat egitea kale nagusia esesik Bartzelona osoa dela ziurtatzeko, eta touchless ekitaldi bat izaten saiatuko direla gaineratu dute, erregistrotik kongresuaren barruko ekitaldietaraino. Bueno, ikusko dugu ea azkenean momentu horretan ekainaren 28an eta uztailaren hasieran egin duten ekitaldi hau. Bueno, iritsiz aldatu dute, ez asko, Mobile World Congressaren antolatzaileek nahiko kontserbadoreak izan direlako, baina begira, iritsiz bai aldatu duena izan da Renfe martxan jarri duela aurpegia aztertzeko, martxan jarri nahi zuela, hobeto esan da aurpegia aztertzeko sistema bat, baina gero esan zuten, igual, depende. Igual momentuz ez. Bueno, ofizialki ez dute atxera bota proiektu hau. Esan dute, igual momentuz ez, zuzenduko dugu proiektua eta ikusiko. Baina ez dute esan ez dutela egingo. Bueno, Renfek aurpegi azterketa erabiltzeko asmoa du edukiera kontrolatzeko, nork egiten duen ikusteko eta bidaiaren profila egiteko. Estazio nagusiak instalatutako 200 kamerak erabili nahi ditu proiektu piloto hau, oraingo segurtasun agenteek soilik erabiltzen dituzte irudi horiek kontrolatzeko, baina Renfe denbora errealean ezarri nahi du irudien analizia adimen artifizialean oinarritutako algoritmoen bidez. Hau da, aurpegia ezagutzeko sistema automatizatu bat aplikatzea, erabiltzaile bat ateen azpitik igarotzen bada alertak jaso ahal izateko edo estazio bakoitzean zer motatako pertsonak dauden kontrolatzeko. Zuk esan duzun bezala, kontratu publiko baten bidez argitaratu dute, baina egun batzuk pasata gero eta pixka bat polemikoa izan eta gero, lizitazio hau plataformatik kendu dute, anulatu dute, baina arrazoia bakarrik akatsak zuzentzeko esan dute izango dela. Orduan, urrengo asteetan berriro ere ikusi dezakegu plataforma honetan. Claro, kontua izan da, hemen hainbat, kuadro bat jarri dutela, hainbat ezaugarri aztertzeko, eta haien artean jarri zutela, haien artean fraudea detektatzeko sistemak, adibidez, tornoak pasatzeko sistemak, baina baita ere jarri zuten bidaiariaren profila aztertzeko ezaugarri batzuk, eta haien artean jartzen dute adina, generoa, etnia daukan pertsona, arropa mota daukan, bakarrik edo taldean edo txikiekin, aurrekin badoan edo, nola dauden, posik badauden, ez posik deprimituta badauden, nekatuta badauden edo, ez, klaro, konkretuki parte honetan esan zuten atal honetan, datu guztiak bilduko direla eta egunean behin pasatuko direla sistema honetara, datua honetara, baita ere jarri dute konportamendu antisozialak detektatzeko sistemak denbora errealean, lapurretak, palizak, agresioak, en fin, claro, honetan ere jartzen dugunean hauek eta etcétera, gero ikusi behar dugu zer den etcétera hori, eta azkenean nola den implementazioa, eta implementazio hori garden den edo ez. Kasu batzutan, izan leikelako adibidez manifestapen batetik datorren pertsona bat konportamendu antisozial hau izaten ari du edo ez. Poliziak sartu dira kasu batzutan
trenetako andenetara, nasetara pertsonak bilatzeko. Orduan, en fin, claro, hori iritzi asko izan leike eta ikuspuntu asko izan leike. Eta bere momentuan ere, duela bi aste du zurrumorro, iritzi asko egon ziren sare sozialetan, zurrunbilo pizka bat egon zen, eta horregatik badiru Renfe esan zuela, pentsatuko dugu pizkat, hobeto. Hori da, rumore esaten duena. Gero ja, ofizialki esan da, berrikusi behar dutela edukia. Azkenean edukiera arauak betetzea edo ez betetzea beti izango da nola nahi gauza subjetiboa bat. Poliziak beti bere iritzia izango du zu gauzak ondo egiten dituzun edo ez, edo arauak bete estriktuki esanez, eta hori baita ere gertatzen da zuk esan duzun bezala interneten edo sare sozialetan edo foruetan edo beti egongo da pertsona bat gutxienez atzean edo batzutan baita ere egiten duela algoritmo edo makina bat eta jendea jakin nahi duela zergatik hartu dituzten erabaki hauek edo nik ados ez banago eta rekurtso bat edo alegazioak edo nire iritze eman nahi badut hau ez da gertatu horrela edo nik ez nuen hori egin nahi edo nik ez dut hau nahi eta egin edo edo zein motatako argudioak eta batzuk arrazoiarekin, baina realitatea da beti inteligentzia artifiziala erabiltzea gauza honak ekar dezakela, baina horrelako arriskuak baita ere. Eta gainera ere, datuen babesarako araudiak esaten duena, konkretuki jatorri etnikoa babestuta dago bereziki bai. 9. artikuluan. Orduan, ez bada, konkretuki pertsona bat identifikatzeko ez den arren, ez da nahikoa erabiltzaileak bilete bat adibidez hartzen duenean onartzea bere datuak tratatzea, bere datuak ez bakarrik bere datuak, baizik eta bere jatorri etnikoa identifikatzeko. Ez bada izan leike ez lotzea bi datuak norzaren eta zure jatorri etnikoa, baina adituek konkretuki hemen erakurtzen ari dugun berrian Samuel Parra datu babesen, ejidako datu babesen espezialistak esaten duen arabera datu hori babes berezia behar du eta en fin, horrela a lo bruto ezin da holan tratatu. Ojo, Renfe ez da bakarra honelako proiektu bat aurkeztu duena, baizik eta Iberia baita ere aurkeztu du proiektu bat egiteko fakturazio eta enbarke sistemak, baita ere rekonozimendu fazialekin, hau da, gaur egun sartzen garenean enbarkeko ateetan eta fakturazioa egiteko momentuan, gure dokumentazio, agiri nazionala eta identifikazio moduak, guzti simplifikatzea bakarrik gure aurpegiarekin eta gure aurpegi sistema, errekonozimendu sistema egiten duen bezalako batekin, tablet batean momentuz desarrollatzen ari dira pertsona lanean dauden pertsonak aeroportuetan egiteko azkarrago edo momentuz proiektu piloto batean daudenak, baina ez dela, esan dudan bezala, enpresa bakarra, Renfek egiten duena. Claro, kasu honetan gauza arrazoiak desberdinak dira, baina teknologia berdina. Ez da enpresa bakarra eta hegaldietako sektorean ere ez dira bakarrak. Emirates adibidez, Dubaiko aeroportuan 3. terminalean martxan jarri du auto-check-in deitzen den, self-check-in deitzen den sistema bat, haien artean zure aurpegia ikusi behar duena, kasu honetan hau erabiltzeko maskaria pizkatzen du behar duzu momentu batean, baina zu guztia egiten duzu tipo Juan Palomo, jartzen duzu hor zure maletari tiket luze hori, pegatina luze hori supermerkatuan bezala, botoi bat ematen diozu, ateratzen da pegatina bat, jartzen diozu pegatina. Bai.
horrela, eta zure pasaportea ere eskaneatu behar duzu puntu hauetan, orduan, bueno, Bueno. berria ez da Iberiarako ere, edo Hegaldien sektorerako ere, baina, bueno, kasu honetan agian ez da hain polemikoa, azkenean zure pertsona identifikatu behar delako, eta ja, zure aurpegian, zure pasaportak daude zure ezaugarri guztiak, Pertsona askok ja kokotaraino gaudela aeroportu bat jutea, eta hor 2 ordu terdi itxaroten egotea horrelako gauzak egiteko. Bai, hori parte batetik, beste batetik, azkenean, epe luzean, duela gutxi, komentatzen nuen beste pertsona batekin, epe laburrean pertsonak jartzea lan errepetitiboak egitera, dela normalean erantzun merkeena, baina epe luzean erantzun merkeena izaten da teknologia sartzea, puntu batean edo bestean. Orduan, kasu honetan, prozesua beti horrelako ezaugarriak izaten dituenean, agian izan leike maleta bat sistema guztia ataskatzea pentsatuta baino handiagoa zelako, izan leike, baina zenbat aldiz eramaten ditugu maleta handiegiak aeroportuetara aldez aurretik dakigula jakinda ez digutela onartuko, baina gutxitan. Orduan, hori... Beitu, horri buruz kontatuko dut berri bat gaur irakurri dudana, ez dagoela gidoian, baina horrelako gauza bat ikusi dudala berrietan. Gasteizeko udala jarriko ditu makinak tramite elektronikoak egiteko zentro sozialetan eta zentro zibikoetan. Baina, hau ez da berria. Nik oso ondo iduritu. Hau ez da berria. Kajero automatiko bat bezala. Bai. Duela minimo 15 urte nire bere garaiko auzoko gizarte zentroan, Lakuarriagako gizarte zentroan, zegoen makina bat, ordenagailu oso zaharra zuena, baina egoitza elektronikoa zeukana, eta kontu batzuk adibidez, erroldaren zertifikatua ateratzea, herritarren txartelarekin egin zenuen sistema horrekin. Agian makinak berrituko dituzte orain, egia da bere garaitik ona, uste dut makinak kendu zituztela momentu batean, eta orain gauzak asko aldatu direla. Orain administrazioak pentsatzen dute adibidez guztiok identifikazio digital bat izango dugula, edo izan dugula, edo haiek eman aldigutela errentako impostua aurkezpena egiteko, orduan. Garaiak aldatu dira, eta beste batzuen artean izenperi esker errezago daukagu identifikazio digitalaren kontua, baina makinak bazeuden. Ez oso modernoak, baina bazeuden. Duela urte asko. Orain ikusi ditut modernoak. Modernoagoak, agian gauza gehiago egiten dituzte orain. Begira, modernoa eta berria ez dena, izaten da, enpresek haien intentsioetan edo haien ideietan legea baino legea zaratago joatea. Bai. Eta kasu honetan, Telepizzaren kasua izan da, auzitegi horrenak debekatu diola, banatzaileak geolokalizatzen dituen sistema bere mugikor pertsonarekin. Eta hemen dago betiko gakoa. Hau ez da teknologiari buruzko berri bat, baina komentatuko dugu. Premisa orokor bezala, jakin ez desazuten, entzule maiteok, enpresa batek zerbait nahi badu, eman behar dizula. Hau da, haiek nahi badute zu 24/7 egotea lokalizatuta beti eta bar, minimo enpresako mugikor bat eman behar dizute. Eta ez badizute ematen, zu eskubide daukazu zure mugikorra piztuta edo itzalik izateko nahi duzun momentuan. Edo ez izateko. Esan alduzulako, nire ez daukat mugikorra. Hala, punto.
Kontatuko du pizka bat, Telepizza proiektu tracker atera zuela, bere langilea geolokalizatzeko sistema batekin. Enpresak telefono mugikorra ematera behartu zituen langileak aplikazio hori instalatzeko. Lan eskaintzen kontratuan sartutako betebehar bat banatzaile berrientzat eta beren borondatez atxiki nahi diren langileentzat. Horren truke, enpresak hilean 3 euroko konpentsazioa ematen zien smartphonearen igaduragatik eta datuen kontsumoagatik pareko ordainketa txiki batekin. Enpresak esan du konpentsazioak ematen dituztela, baina Auzitegi Gorenak esan du lehenik eta behin horre ez dela nahikoa, eta bigarrenik beren kontsentimenduarekin ez zela izan. Hau da, nik dirua ordaintzen dut, baina beraiek ez daude ados dirua ordaintzarekin eta ez daude ados kantitate horrekin. Eta gainera, kontratu berrientzako ez zuten alternatibarik ematen, eta... Noski hau pentsatuta zegoen repartoak egiten dituzten, banaketak egiten dituzten pertsonentzako, banatzaileentzako, hau da. Banatzaileentzako. Auzitegi Gorenak esaten du, bueno, ez dela, berez, ez dela zalantzan jartzeko neurri bat, claro, kontua dela sistema hau jartzea, interesgarria izango litzateke, baina horrela implantatu den moduan eta langileen mugikor pertsonarekin ez dela hau martxan jartzeko bidea. Orduan, gainera beste bide batzuk izan aldituz, suposatzen da Telepizzako motoak direla Telepizzakoa, ez dakit. Alokatzen diren... Erosten, saltzen ez dakit. Erosten edo alokatzen diren, baina azkenean diru bat jartzen baduzu moto horiek pintatzeko eta zure marka jartzeko eta bar, horietan ezin duzu sistema bat jarri lokalizazio hori emateko pedido horiek denbora errealean lokalizatzeko pertsonaren pribautasunean sartu gabe. Claro, hori... Garestiagoa? Garestiagoa da, honekin konparatuta, claro. Gauza da, epaiak esan duena da Telepizza eta bere langileak nahi duten gauzak pakto batean sartu nahi aldituztela, baina hau ez da pakto bat. Hau da, nik jartzen ditu kondizioak eta zuk ireki haua. Orduan, proiektua ez dela pakto baten konsekuentzia, baizik eta enpresak bere kabuz saiatu da, hor behartzea bere langileak, eta hori noski ez da pakto legitimo bat. Bueno, ibilgailuei buruz hitz egiten begira, berri bat oso interesgarria sortu da azken egunetan, autoelektrikoentzako Gigafaktoria sondia martxan jarriko dela bateriak egiteko Valentzian, Ford, Iberdrola eta beste 23 enpresen arteko aliantzari esker. Horrela anuntziatu du Tximo Puig, Valentziako autonomia erkidegoko presidentea. Horrela ez, badakizu nola anuntziatu du? Nola? Esan du, bueno... avui posem els diners per fer una nova instal·lació de bateries per els vehicles elèctriques. Bueno, euskaraz esaten... Barkatu, lehenik eta behin. Barkatu entzule maiteo. Ni saiatzen naizelako katalanez ondo egite, baina... Ez dela katalan, ez dela valentziera. Valentzieraren imitazioa oso gaizki egiten dut, normalean, porque per els vehicles elèctriques ez dakit nola esaten duten. Euskarara bueltatuko gara. Bai, mesedez. Esateko, presidenteak iragarri duenez akordioa datozen asteetan formalizatuko dutela eta nazioarteko erreferente bat izango dela. Eta horren ondorioz, Valentziako baterien aliantza sortu zen Power Electronics buru zuen erakundea non nazioarteko 23 enpresak parte hartzen dute. Baita unibertsitateak, ikerketa institutuek eta Valentziako gobernua berak ere. Orduan, ikusiko dugu, baina ideia ona edo berri on bat, batez ere Valentziarako, baita ere Espainiarako, izatea honelako produkzio zentro bat, enplegu gisa eta baita ere motore ekonomikoa. Proiektu honetan ere sartuta dago
idom uste dut dela... bueno, Bilbon Zorrozaurre Bai, hor dago, alboan bai. deustun daukate egoitza, eta Bilboko enpresa da, orduan. Bueno, hor daukate bere representazioa en el proyecto de la terreta. En fin. Berri eskarretan sartu murgildu baino lehen, jarraipen bat egingo dugu, bere momentuan komentatu genuen WhatsAppeko baldintzen kontua izan zela eta, bueno, pasito parante Maria, pasito patras egin zutela, eta ja maiatzaren 15erako adaptazioa egiteko, ja esan dute, bueno, ez baduzu onartzean ezaugarri batzuk, ezingo dituzula, bueno, ez baduzu baldintza batzuk onartzen, ezingo dituzula ezaugarri batzuk erabili. Konkretuki Europan uste dut berriak esaten duen arabera ez dute asko aldatuko, ez dute beste herrialdeetan baino aldatuko kontu hauek, baina bueno, aldaketak ere egongo dira. Bai, kontatu genuen bezala, termino eta baldintza berriak onartzea ezinbestekoa izango zen WhatsApp erabiltzen jarraitu ahal izateko. Hori da, maiatzaren 15 baino lehen egin beharko dugu, datu hauek bai, onartu ahal izango diren gaur, baina maiatzaren 15 izango da epe maksimoa, eta egiaztatu ahal izan dugunez ez du eragin nabarmenik WhatsAppek Europar Batasunean erabiltzen dugun moduan. Eta ez baditugu onartu nahi, informazioa gure kontutik deskargatu eta ezabatu dezakegu, baina aplikazioa erabiltzen jarraitu nahi badugu onartu egin beharko dugu. Eta ez baduzu egiten, WhatsAppek aplikazioaren funtzioak mugatuko ditu. Terminoak onartzen ez baditugu, denbora tarte labur batean deiak eta jakinarazpena jaso ahal izango ditugu, baina ez aplikaziotik mezuak irakurri edo bidali. Gainera WhatsAppek kontu inaktiboen politika aktibatuko du, izan ere kontu bat ez da aktiboa 120 egunez jarduari ez duenean. Terminoak onartzen ez baditugu, luzera gure kontua ezabatu egingo da. Bueno, ja, dakizu zeintzuk diren ondorioak. Bai, begira, luzera nire WhatsAppeko akontua ezabatuko da. Ze pena. Hala, guazen zuzenean berri askarrekin. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarretan hasiko gara, nire sagua topatzen ez duako topatzen, eta bigarren berrian, bueno, behin sagua topatuta, Twitter superfollowak iragarri ditu ordainpeko arpietzak izango denak. Bai, Twitter bere sare sozialetan probatuko dituen urrengo ezaugarriak iragarri dizkie inbertitzaileei besteak beste. Communities interesen arabera antolatuta eta Spaces ahotsaren bidez komunikatzeko, baina, horien artean, Superfollow funtzio berria nabarmentzen da. Hilean, 4,89 dolarren truke erabiltzaileek txio eksklusiboetan sartzeko aukera ematen duen arpidetza. Bueno, abantaia izango da pornoa ikusten baduzue Twitter eta OnlyFansen, orain plataforma batean izango duzuelako. Spotify IFI kaleratuko du kalitate galerik gabeko audio aukera berria, hori alde batetik, eta beste batetik audio batera heldu da Warnerrekin DC-ko pertsonaiak egokitzeko podcast supertxulo batxutan. Bai, Spotify Hi-Fi da, Spotify aurten kaleratuko duen aukera berriaren izena, eta ez da audioaren kalitatea galduko. Honela, Spotify beste plataforma Tidal edo Amazon Music HD bezalako lehiakideekin berdintzeko aukera bat behar zuen audiofilo askoren kexak entzun eta gero. Oraingoz ez du datarik eman eta ez du datu teknikorik eman audio kalitatearen hobekuntza hori noraino iritziko dena saltzeko, eta lehen fasean munduko gune jakin batzuetara iritziko dela gaineratu du. Bueno, kalitate gehiago nahi baduzue zure Spotify kontuetan, adibidez ez entzun Maluma. Eta azkenik erresuma batuko auzitegi gorenak, Uberrek
Uberren aurkako epaia emanen du. Bai, ala ziurtatu du Erresuma Batuko Auzitegik Giroenak gidarietako batzuk enpresako langileak direla eta ez autonomoak. 2016tik daraman epaiketa batek hainbat alegazio izan ditu eta orain amaitzen da konpainiaren lan egiteko moduaren kontrako errepaso gogor eta berri bat markatuz. Epaia ez dator bat konpainiek defendatzen duen jarrerarekin, izan ere langileekin lankidetzan aritzeko moduan aldaketak egin dituztela argudiatu dute eta justiziak bere iritzia eman duen kasuetan babesten ez duen rider autonomoen eredua defendatu dute. Bueno, ondo dago orain Uberreko langileak Globo eta Uber Eatseko, bueno, bai, Uber Eats eta beste Uber bezalakoak izatea enpresak mesedez ordaindu zuena kotizazioak eta bar, eta zergak, eskerrik asko. Titulol. Pizkat sartu da ni esaten, ui, que bien, ze ondo goaz, ondo sartu da, sintonia, eta ni gainean, oso ondo, en fin. Bueno, menos mal programa bukatzen ari dela, baina bukatu baino lehen. Harridura gehiago bilatuko dugu, berri askar hauek eso dizuete harritu nire txiste txarrak direla eta harridura gehiago bilatuko dugu titulolean. Bueno, titulo honetan erakunde publiko bati buruz hitz egingo dugu. A ver. Gizarte segurantzak, Espainiako gizarte segurantzak bere datuen prozesatzeko zentroa, gazteleraz Centro de Procesamiento de Datos, CPD, zerbitzari potoloak. Bai, Madrildik Soriara eramango du. Baina zer dago Soria, baina ez dago esta trena. Hiriko baldintza klimatikoak direla eta. Bueno. Izan ere, instalazioak ostean aurrestea da lekualdaketa horren arrazoiatako bat. Ez que ni gainera duela gutxi egon nintzen Sorian, ze hotz egiten zuen Sorian. Aia ba. Osea, kabaina batean sartuta hor zutearekin, bueno, suarekin, baina hotz egiten zuen. Sorian, Sorian hotza nahi baduzu. Soriako udalak. Leko proposada, bai. Soriako udalak 37.000 metro kuadradoko lursaia utzi du Los Royales auzoan bertan zentro hau eraikitzeko. Lursaiaren lagapena onartzen denean gizarte segurantza arduratuko da proiektua diseinatzeaz eta eraikitzeak epe horiek ia 3 urtera arte luza daitezke ministerioak emandako informazioaren arabera. Bueno, a ver... Abestiak esaten duen bezala, Camino Soria. Bai, Camino Soria. Alde batetik berri hona da egune hori aktibatzeko eta profil teknologikoiek horra eramateko azkenean CPD askotan behar delako bertan lan egiten duten eragiketako taldeak, orduan hori ondo dago, eta beste partetik ondo dago ere gizarte segurantzak gure datuak mantentzea zerbitzari propioetan. Orduan, horretan pulgarcito para arriba. Hala, guazen programa bukatzera. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Onaino zarean zehar 312 hau, egia esan da uste dut nahiko ondo geratu dela geneuzkan berriak kontuan izan da, ezta? Bai, uste dut nahiko ondo geratu dela programa hau. Bi aste barru beste gauza bat egingo dugu, hobea edo txarra ikusiko dugu momentuan. Eskerrik asko Borja Arbosa, bi aste barru, hemen zarean zer gehiago. Eskerrik asko Inigo horrela izango da eta hurrengo programan berriro entzungo gara. Bai, alaxe da, eta baita ere eskerrik asko berrikuspen teknikoan dagoen Mikel Carmona pertsona tremendari, eske ezin diogu beste gauza bat
esan. Ez dakit ondo geratu den euskeraz, baina, bueno. Eta baita ere irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldeei haien lana baita ere ezinbestekoa derako programa hau posible egiteko. Eta baita ere, zuen lana dela entzutea, gozatzea eta partekatzea sarean zehar, gure Twitterren sarean zehar, abildua sarean zehar, eta baita ere Telegram akontuan gaude sarean zehar dela, eta gure webgunean iruikoitza.sarean zehar.eus. 2 aste barru teknologia gehiago leku honetan, sintonia honetan, edo podcast honetan, aplikazio honetan, hemen sarean zeharen agur!